Haize zakarrak eta korronteek zaildu egin dute patroien lana. Hirugarren txandakoak ez dira baldintza onenak izan arraunerako, baina azkarrenak sailkapeneko lehenengo laurak izan dira gaur ere. Hondarribiak hirugarren kaletik estropada buru hartu du hasieratik. Eta Urdaibairikiko 5 segundoko aldea izan du une batean. Baina bigarren ziabogan segundo batera ekarri dute aldea bermeotarrek. Oriok eta Donostiarrak ere lehia ederra izan dute hirugarren postua helburu. Atzokoa bezalako amaiera ikusteko aukera izango genuela ematen zuen, baina Ama Guadalupekoak sendotu egin du lehen postua eta apurka Bou Bizkaia urruntzea lortu du. Bai atzo eta bai gaur kriston estropain deu eta kaletan ez deu suertik genuki. Objetiboki holaxe izan da. Mikel Orbañanusek aldaketa bakarra egin du atzotik gaurra. Emaitza hoberik ezin lortu. 7 segundo atera dizkio Hondarribiak Urdaibairi. 12 Donostiarrari eta 13 Hori. Estropada konpletu egin dugu ekipoak, gure arraunketetik atera gabe, Bermeo oso gogor bat ikusi dugu bai atzo eta bai gaur, eta bai, guztua gaude egindako lanekin, da guain, segitu inber honekin. Denboraldi honetan estreinakoz talde batek asteburuko 2 estropadak irabazi ditu. Lider berriak, Hondarribiak.